Bueno, eskuartean daukagu komiki bat. Komikian ez da nobedaderik ateratzen, alegia gu talde memorialista bezala jasotzen ditugun testigantzak eta jasotzen dugun ondarea demagun zentzu horretan transmititzea da gure helburua. Orduan, komikian gauza berdina egiten dugu, baina modu dibertigarri batean eta ahalik eta jende gehienara iristeko asmotan, ez? Liburuak idatzi ditugu, baina badakigu ere mugatua izaten dela liburuak irakurleak ere mugatua dialako, eta uste dugu komikia gaztengana iritsi daitekela, eta hori da gure asmoa, gure xedea hori izan da. Urratzen dago, 20 euroko kostua du, eta era berean elkarrekin ere ari gera. Azkeneko tramitea ditugu eta elkarrek dituen bere banatzailean bitartez, izango ditugu inguruko denda gehienetan, Euskal Herriko dendetan adibidez. Gu bide horretan goaz eta era berean gauz gehiagotan pentsatzen gaude, ez? Osea, azken finean gurea da jaso eta berriro ere bueltatu herriari jakin dezan, ze gertatu zen eta historiaren sekuentziak nola bilakaera eduki zuten. Osea, komikeak ahalbidetzen du modu dibertigarri batean historia bat barneratzea, ez? Agian jende asko igual ez da benetan ohartuko zer gertatu zen, baina azken finean da referentzi bat, ez? Osea, azkenean da batek hartuko du hau, denborarekin agian zerbetek kezkatuko du, ari batetik tirak hasiko da eta bukatuko du agian gure web horrian. Ikusi dutenek eta marrazkiak eta gustatu zaizkie, osea, izan ditugu horrelako lagun ilustre batzuk esatearren, eta hola, baina badakigu behin topo egin nulako Sarri eta kide guzti horiekin, eta orduan Sarri berak esaten jo, eta marrazki hauek nork egin ditu, ez? Eta, Kepak egin ditu, deigarri egin zitzaien, hori esaten, ilustre bat esatearren, baina gero, herritarrak eta herritar xumea ere, ni uste, estimatu dutela, gustatzen zaiela, ez? Gero, historia, beti esaten duen bezala, badu sorpresa txiki bat ere, eta hori nahi dugu, jendeak deskubritzea, zer dutzen zaion, eta horretarako erosin behar da, eta jarraitu, ez dakit esan du da, baina hau da, proiektu honen lehenengo liburua, lehenengo liburua, 2 liburu izango direlako, proiektuak 2 liburu ditu, hau izten da puntu bat arte, eta gero, azten da nolabait esaterren, errepresioa edo. Lehen gare batean esaten bezala jarraituko du, horrelako zerbait da, historia. Eta era berean, nobedade batzuk ere baditugu datorren urrirako, adibidez, zentzu honetan. Bai, pixkat, honek komentatu duen bezala, gure asmoa da, urrian bukaeran, ibilaldiako gune historiko batzuk, orkestia punto 10 puntu izango litzeke, eta 10 puntuetan puntu bakoitzin jarko litzeke panel bat, QR batekin, eta orduan jendik bisitatzeko eta gunioik izango litzake pixka bat gertakariak izan duzienak hemen gerra garaian eta gerra ondoren, adibidez fusilatutako zona leku bat, barrakoiak egon duzienak, eta tiroketak izan duzienak, eta pixka bat hori da gure urrengo proiektu bat egingo duguna. Bai, eta gero baita ere, esan beharra dago, gukatin txiki bezala, lehen esan dugun bezala ja 20 urte ingo ditu. Eta, Oiartzungo udalak ezkerraz, proiektu denak aurrera atetzen dira, ez. Beran, babesa dugu, ekonomikoki laguntzen digute, eta oso gustora gaude. Eta gero, pixka bat aurrerago begiratuta, beste proiektu bat baita ere jamartzen dakaguna, eta gure asmoa da aurrera atetzia. Izango litzeke, Oiartzunen, ezagitze lekutan zehaz mehatz, baina museo tipoko bat jartzia aurkitu dugun. Gehiena Iraurriko kanposantuen aurkitu genuen material guztia, ez? Hor dakagu kaixatan jarria, eta hori pixka bat ikustala herriko jendeak eta kanpo jendea etortzen dena baita ere. Hori historikoa da, hor dago, altxorra badago, eta hori mundu guztia jakintzala zer gertatu zen eta non dagoen.